Ados nago zurekin, Mikel, ados nago. Baina zergatik ez duzue pixka bat pentsatzen, denbora alferri galdu gabe. Pentsatu? Zer da pentsatzea? Ene, haze triste nagoen. Pentsatu! Bai, lagunok. Ez algara gu astokilo pentsalariak. Astokiloak, bai. Hemen geldituta ez dugu ezer egingo. Ni banoa. Juan, gelditu. Zer da joatea, Patxiku? Benetan oso galdera interesgarria, Olegario. Olegario, Josetxo, Mikel. Astokilo pentsalari batek munduan barrena ibili behar du mundua ezagutzeko. Ni banoa. Begira, kiosko bat. Baldakizu ez esan nahi duen horrek. Ze esan nahi dik ba? Ba, zera esan nahi dik. Kafetegi honetan musika taldeak hartzen dituztela jendea entretenitzeko. Bai, eta guri zer? Ba, guri asko, Josetxo. Kafetegi honen musika taldeak hartu behar izaten dizkik. Eta gu, musika talde bat gaitu. Bai, benetan? Bai, eta oraintxe bertan joango gaituk geure buruak eskaintzera. Bai, jauna, astakiloen bandak kiosko honetan joko du. Bai, jauna. Bai, jauna. Ez diatuzte be joko dugunik. Ez zeren ziur asko kafetegi honek dagoenerako bazeukak bere taldea. Ez ditu gure premiatan egongo. Behar bada bai, eta behar bada ez. Ba behar bada ez. Ba behar bada bai. Auskalo. Bai, hartuko zaituztet, baina astebeterako bakarrik. Astebeteko proba pasatzen baduzue, udara guztirako hartuko zaituztet. Eta nola jakingo dugu proba pasa dugun ala ez? Etortzen diren turistak dibertiturik eta gustora ikusten baditut, kontratoa egingo dizuet. Eta turistak aspertuta ikusten badituzu, orduan zer? Orduan beste talde bat hartu beharko dut. Jakina, oso bidezkoa da. Eta noiz hasiko gara jotzen? Gaur gauean bertan. Ekarri zuen tresnak eta dendena antolazazue gaur gauerako. Oso ondo. Oso ondo edo oso gaizki. Turistak aspertzen bazaizkigu oso gaizki. Ibaia izela astakilo tristea, Josetxo. Beste batzutan tristeago nauk, etzakela pentsa. Beno ba, gero arte. Ea ondo jotzen duzuen. Tristea duka etortzea lagunok, baina kafetegia ustutzea lortu diagu. Egia, ia ez duk, inor geratu. Ez diagu proba pasako, astebete eta kalera. Turista hoiek alumerke batzuk dituk. Ez zaiek gure musika gustatzen. Behar bada alumerkeak izango ditu, baina errazoi diate. Niri ere etzaidak gustatzen egiten dugun musika, tristea duka etortzea, baina etzaidak gustatzen. Zergatik ez. Zergatik. Ze galdera polita den zergatik. Zergatik esaten duk hori, Josetxo. Ondo jotzen dugun arren gaizki kantatzen dugulako? Bai, abeslarion bat beharko geniake. Horixe baiez, baina non aurkitu kantari bat. Aizue, egia alda abeslari bat behar duzuela. Bai, kantari bat behar dugu. Baina, norrari da hitz egiten. Beraz, abeslarion bat behar duzu ez, da? Bai, baina norrari da hitz egiten. Nik uste diat hemen inorez dagoela. Hemen nago. Non? Nor, zergatik, noiz. Hemen, txalupan.
Zer egiten duzu hor? Kantari bat behar duzue ala ez? Behar dugu. Hortaz aurkitu duzue abeslarion bat. Zu? Bai, ni neu. Ze uste duzu ba? Ez dakidala kantatzen ala? Barkatu, barkatu. Eta noiz hasiko naiz? Ba, bihar bertan. Oso ondo, bihar arte beraz. Uste diat bihar ez dela etorriko. Oso neska berezia duk, bai. Aldapeko zagarraren adarraren punta, puntaren punta, puntaren punta, txoriak zegoen kantari, txoriak zegoen kantari. Aldapeko zagarraren adarraren puntan, kantari, txoriak kantari. Aldapeko zagarraren adarraren. Paraje honetan ikusi den talderiko berena zarete. Kontratatuta zaudete udara guztirako. Udara guztirako. Ze esaten izuen nik. Baina neska? Non da neska? Lo egitera joan da. Bihar etorriko da, ostera. Behar bada ez da etorriko, auskalo. Bo, berdin dio. Baina etor dadila bihar. Abesten entzuteko irrikatzen nago. Ni neu ere, bai. Neska hori nola joan den jakin hainiake. Bihar etorriko te duk. Ba behar bada ez. Zora joaten ote duk. Nora, non, noiz, zergatik. Zergatik, hori jakin hainiakenik. Bazirudik sekretu bat aukala. Sekretu bat. Nik ere sekretu bat gorde nahi niake. Oso politak dituk sekretuak. Aldapeko zagarraren adarraren, puntaren punta, puntaren punta. Ze egiten duen hemen? Hauek alditun kantatzeko orduan? Itxaslamia ba. Sirena, ba. Itxaslamia. Eta zer dira itxaslamiak? Ba ikusten duana olegario. Erdi Andre, erdi arrain diren izakiak. Ez aldidan entzun. Erantzi arropa hoiek eta etxera segituan. Bano ama. Barkatu astakiloak. Oso ondo ibili nahi zuekin, baina orain joan beharra daukat. Beraz, zu ere itxaslamia zara. Bai ba, horregatik kantatzen dut hain ondo. Aizu, eta non bizi zara. Non biziko naiz ba, itxasoan. Eta zergatik bizi zara itxasoan? Zergatik ba, ez dakit, han bizi naiz eta kitxo. Jakina, han bizi zara eta kitxo. Ez paiz etortzen ez dun gaur afalduko. Bano ama. Abeslaririk gabe geratu gaitu. Bai, baina oso ondo ibili gaituk berari esker. Eta nenera joan dituk. Itxasora, Mikel. Itxasoan bizi dituk eta. Zergatik bizi ote diren itxasoan? Ba, etzekiat. Itxasoan bizi dituk eta kitxo. Orain pentsatzen jarrita, zergatik bizi dituk itxasoan. Ez aldakizu zerua bera ere, erortzekotan dagoela, dagoela. Dibidibida, Diozean egin bazaizu, zulo bat. Oroimen txarrekin ez gero, haunditu. Kaleak jendez beteta daude. Haien artean lagun bat, zuretzat. Lagun bat, la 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 la. Ados nago zurekin, Mikel. Ados nago.
Baina zergatik ez duzue pixka bat pentsatzen, denbora alferri galdu gabe. Pentsatu? Zer da pentsatzea? Ene, atze triste nagoen. Pentsatu! Bai, lagunok. Ez algara gu astokilo pentsalariak. Astokilloak, bai. Hemen geldituta ez dugu ezer egingo. Ni banoa. Juan, gelditu. Zer da joatea, Patxiku? Benetan oso galdera interesgarria, Olegario. Olegario, Josetxo, Mikel. Astokilo pentsalari batek munduan barrena ibili behar du mundua ezagutzeko. Ni banoa. Hau belar biguña. Honelako egoxorik ez egon munduan. Ingalaterrako erregina ondo egongo du. Baina ez guk baino hobeto. Hori asko esatea duk, Mikel, gu ez gaude gaizki. Baina Inglaterrako erregina, hori gu baino beto egongo du. Lagunok, bazekiak zer egin dezakegun aurrera ateratzeko. Bat izeneko hemengo taberna horietakoren batetan kantatuko diagu mantenuaren truk. Zer diozue? Niri ongi iruditzen zaidak, gogozeak niago. Entzekia zein eritzitakoa izango den, Olegario, baina nik uste diat alferri joango garela. Baina zoritxarrez gozeak amarratzen niagok eta... zuekin batera joan beharko diat bada espada ere. Hortaz, guazen segituan. Ze ondo kantatzen duten irlandarrok. Guk baino beto, askozaz ere hobeto gainera. Guk baino beto, hori berehala ikusiko diagu. Bai, igo gora eta izue proba bat. Isil zaitezte jainkoaren izenean. Isiltzeko esan dizuet. Garagardoa edatera gonbidatuko zaituzten, baina mesedez ez kantatu gehiago. Esaten izuen nik oso gaizki abesten dugula Irlandarren aldean. Eta zea solazio. Horein behintzat garagardo bana edango diegu tabernariaren kontura. Eta ez nola nahiko garagardoa gainera. Aizue, txampon batzuk irabazi nahi badituzue. Zergatik ez zarete karrera honetan ateratzen. Ea ze karrera den hori. Lagunok, begira ze jartzen duen hemen. Okonorseko hipodromoan lasterketa berezia bai zaldi eta bai astoentzat, sari handiak eta oso onak. Tabernari jauna, kaldera bat. Karrera honetan, sekula irabazi aldu astoren batek. Urte batetan zaldi guztiak gripea jota saldu ziren, eta urte hartan asto batek bigarren egin zuen. Adiskideo, entzun. Lasterketa irabazteko, taktika, izkutua, erabiliko diagu. Barkatu, Patxiku, baina ez dia sinesten. Ziur taktika txarra dela. Ez duk bat ere txarra. Entzun ze bururatu zaitan. Eta gero, hori egingo Baliteke. Josetxo, ire eskuetan gaudek. Ikala nahi izan ezkero, irabazi egingo diagu Okonorseko lasterketa. Ik esan da bezala egingo diat, baina ez diat uste ire taktika horrekin ezertxo ere aurrenatuko dugunik.
Konfiantza gehiago, Josetxo. Konfiantza gehiago, bai. Begira, lau astakilo. Aizu, zuzendari jauna. Karreran parte hartu nahi dugu. Zuek, astoak? Bai, oso ondo. Barkatu harritzea, baina urteak dira astorik apuntatzen ez dela. Eta zergatik ez dute parte hartzen astoen? Hori zergatik ez. Zergatia ez da batere zaila, sekula ere irabazten ez zutelako. Horrexegatik erretiratu ziren astoak. Ba, oraingoan, izena eman eta irabazi egingo dugu. Irabazi? Zaldien kontra? Bai, izkutuko taktika daukagu. Gaina. Bai, Halere, eman zuen izen. Patxiku. Ni Mikel. Olegario. Olegario, ia zaiz, itz mamotela. Egia da. Ni nauki, ni neu nauk. Aztu egin zaidak. Eta hori kasuriko berenean. Bai? Bai, eta pozik alere erren geratzen ez pasarete. Bai, erren edo hankamotz. Hankamotz? Bai, ibili ezinik bizitza guztirako, baina hori ez duko kerrena. Ez? Ez lagunok, benetan diotxuet. Guzti hori uskeria bat izango da zuen amari egingo diozuenaren aldean. Sekulako atxekabea emango diozue. Bai? Bai, hala esango diate zuen amek. Eta honetarako eman aldion esnean nire potxokari. Nik ez dut amala txagarri utzen nahi. Haun Andreo, dena prestago. Baina ez daki ze gertatzen den. Zaldiek oso portaera bitxia daukate. Ematen du negarrez ari direla. Gero irabazien dutenak, zuen aurrazareko eta lagunik gabe geratuko zarete. Eta bitartean, laizterketarako izena eman duten hiru astakilloak oso pozik eta oso ala jageri dira. Haun Andreo, karrera hasi da. Baina ez daki ze gertatzen den. Zaldi gehienak ez baitira irten ere egin. Zaldi bakarra irten da, baina berorrek irabaziko du. Eta irabazten badu bakarrik geratuko du Kiriama. Eta dendera bere semeak karrera irabazituelako. Bai. Astakilloek aurreratu egin dute zaldia. Bai, jaunak! Aurretiz zijoan zaldia gelditu eginda, eta laugarren astakilloarekin hitz egiten ari da negar batean. Eta Okonorseko autongo laizterketa astakillo batek irabaziko du. Ez baldakizu zerua bera ere. Erortzekotan dagoela. Haien artean lagun bat zuretzat